Nuik ezaigu tokatu, baina hemen daukago urre likidoa. Kolori horren dauka, eh? Bai, urre koloria, bai. Eta izu, hau ez da oliba olioa, eh? Intxaur olioa. Eta hau, beraien, beraiek ekoizten duten azken produktua, eta gaur, zui erakutsi nahi dizueguna, beste hainbat produktuekin batera. Zegi esan gaur hemen bi programa, hiru programa iteko modun gaude, eh? Bueno, etorriko geha, zigor, etorri behar bada. Bueno, ba, ingo duna, ezer baino lehen, lanian hasiko gara, eta honekin ingo duna da, ba, ogitxi gortua, intxaur oliba, intxaur olioarekin, pikupasekin eta datilekin. Eta hau izango zen, ba, nik uste dut gozaria eta eguna ondo hasteko, ba, plater, ero, ba, errezeta on eta osasuntxu bat. Ze, intxaur olioa, gozua izatez aparte, osasuntxua bat ere. Oso osasuntxua, oso osasuntxua da bai. Bueno, ba, lanian hasiko gara, baina ezer baino lehen nik uste dut, pistatxoek, Jon? Bai, zuritzek erjuteko, nik ogia txigortzen sartuko dut, labian. Hemen jarriko dituz, zuritzeko. Bai, eta bestiak azalak ero. Horra bota. Bota. Eta lanian ez itzeiten hasikoa, baina ezer baino lehen, bueno, baserritarra zela esan dugu kanpuan. Bai, bai. Eta zu, baina bizi guztian, hau izan duzu zuen etxian, ez? Behiak, behiak. Aragitako behiak. Bai, ez, eh? Mm. Bueno, hemen aldizkari baten hartu zinetan. Bai, orain dela gutxi, bai. Eta bai. Zeren konturo izan zen, o... Bai, ba, begira, gu aragitako behiak eukitu beti, bai? Limusin arrazako behiak... Nunda euskazu behion? Behizaman, Ezan, Gipuzkoako bai? Bihotzean. Bai. Eta, ba, nire aita berez, ba, izan zen lehen euskalduna esango genduke limusinak ekarri zituna, bere pedigri, bere genealogi eta... Ba, gauzo hiekin, bai. Ez? Guain txakurretan da esaten da bezala pedigria daukaten behiak ekarri zitun Limoges zonatikan, Frantziatikan. Bai. Eta geroztik, hoi dela, laroita batgarren urtean. Mila bederatzen da, laroita batgarren urtean ekarri zitun. Bai. Eta geroztik, ja, ba, limusin arrazarekin ari gera lanean. Eta gure bizimodua, ba, behiekin atera dugu. Hoi zer da, aragitako behiak dira hauek? Aragitako behiak dira. Hau da, ez ditugu egunero geisten, esniak entzeko, baizik, bereiek umia egiten dutenen, bai? Larrean ibiltzen dira, mendian ibiltzen dira, eta bere txalak esnia bai? Eraten dira. Bai. Eta edoten da txala bere amarekin 6-7 bete, eta ja 6-7 bete ditunen, ja apartatu egiten dugu, berriro ere aurdun dagolakon behia, ernai esaten dugu, bai? Behia ernai egoten da, eta nola berriro ernai dagon, ba, ume egin baino lehen kendu egiten diogu, eta ume hori ba, bi salida ematen dizkiogu, bi urtera. Bai. Alde batetikan, hain ona espada genetikoki eta bar, iltegira ematen dugu, ba, gero xerradak edo saltxitxak egiteko edo abar, bai? Eta genetika morfologikoki, ba, kalidade altukoak baldima dira, bizitara saltzen ditugu. Horregatik, ba, revistan, ba, revista hontan ertetzen da, ba, era, ba, gure behiak azaltzen dira, ekaineko ba, aldizkari bada hau, bai? Eta ba, saiatzen gera, Espaini guztian saltzen dugu, eta... Gure, Ai, gure zezenak eta gure bigak ba, joaten dira ba, Espainiko beste baserrietara mejora genetikoat, hobekuntza genetikoat egitera. Eta horiek ibiltze dituzte beste txal gehiago ekartzeko? Hoi da. Ah, ez di aragitako, saltze dituztena dira. Hoi da, aragia sortzen duten behiak dira, baina goi mailako aragia sortzeko amak ere onak behar dute ba, izan. Noski. Ama onak izan behar dute, ba. Ez da bakarrik... aragi asko izatea, baizik ama bezala, eta gaur egun eskatzen dena da behiak lanik ez ematea. Eta gure, behi hauen ba, doaietako bada, mendian bakarrik ibiltzen direla, umeak bakarrik egiten dituztela, ama umea asko maite du, eta bakarrikan hasitzen du, lan gutxirekin. Ba, baserritarran dako behar duan... Ba, bai, gerota gehiago nola behar didan behiak, Eta bueno. Behiakin dauze izaten, txakurrekin bezala, eizat txakurrak eta normalen esaten juzte, ez? Onak izaten dienen, beraien arten kursatzen juzte, eta ero umiak ere onak atatzen dira. Bueno, hortan saiatzen gara. Ba, ez? Ez da matematika. Ez da matematika, baina, kurze, baina, bueno, ez. Hoi da, hoi da. Ba, eta bere pedigriak eta izaten dituzte, eta bere ba, animali bakoitza genealogikoki bere puntu fuerteak, eta ba, aizain indartsuak izaten ditu. Igual behi bat nahiko esnetsua da, bai? Edo aragi, edo solomilo oso ona du, eta solomilo oso onak transmititzen ditu, eta beste batek igual ez ditu solomilo hain onak transmititzen, baina umeiteko oso ona da, eta urtero umea egiten du, eta orduan, ba, bueno, zango genduke, ba, behiak ditun doai desberdinak aztertzen direla genetikoki, bai?
eta horren arabera lan egiten dugu, ba, aldan eta ba, behirik onenak eta gero aragirik onena ateratzeko. Eta ze pixukin honek txalak ez dituzena saltzen gero aragitako izaten dienak, bai. Ze pixukin bialtzen dituzu gutxi gora bera? Guk beti hitz egiten dugu pixua kanalean, esaten zaio ba, bizirik ematen dugu iltegira, bai. Iltegian guk ni naiz, eta horregatik ekarri dut, ba, zelaino, ekain edo hamburgesak eta bai. Baserritarrok ezin dugu ilgeuk eta ezin dugu arategi bat bakoitzak euki, daukagu kooperatiba bat, gure kooperatiba Urkeiko Arakai da, bai. Eta 600 baserritar baino gehiago gera, denak Euskal Herrikoak, bai. Eta ba, animali horiek ematen ditugu iltegira, eta han ba, bueno, ba, txikitzen dituzte, despiezatzen dituzte, eta gero arategietan da, bueno, edo distribuzio bai, ondian saltzeko eta jartzen dituzte. Eta pixuan zenbat izaten da gutxora era? Bueno, ba, iltegira eman, eta jan daitekena, eta jan ezin daitekena, zer, adarrak edo tripak ez ditugu jaten, ez? Tripakik agia, baina orduan, animali baten 100% kendu egiten zaio gutxi gura bera. Ez du balio ezertarako, erretzera botatzen da. Eta balio duena 160% esaten dugu, ba, kanalean zenbat pisatzen dugu, korrela hitz egiten dugu, ez? Ta, kanalean urte betekin iriskoa izan edo urruxa izan, hau da, arra edo mea, karletarrak ulertu dezaten, ba, desberdin pisatzen du, baina urte batekin pisatuko ditu kanalean, hau da, 140% kenduta, 325, 350 kilo. Etxeko arkoian sartu ezkero, hilabete batzutako aragia bauko. Beteta. Hoxe beteta. Hoxe beteta, eta goi mailako aragia gainera, ez? Bueno, hau limusine, zer daulan, kalidea aldetikan aragiak eta bestia baino... Hombre, kalidade aldetik jateko, bai? Nik uste dut, ez da bakarrikan arraza kontua. Baita ere, nola zaindu dezun, zer, nola elikatu dezun, hor alde handia dago. Ordun, nik ez nuke esango limusinak kalidade aldetik, kalidade altukoa da, bai? Dudigabe, baina badaude beste arrazake kalidade aldetik onak direnak. Gertatzen dena da, limusinak daukan bentaja, nire ustez da, aragia zartarian ikusi aurretik prozeso luzea dago. Bai. Esan detena, behiak umea egin behar du, urtero umea egin behar du, amatasuna niretzat oso garrantzitsua da. Bai. Nik urte hauetan gure etxen gehiena zaitu deguna da, amak, behiak, izan daitezela ama onak. Aha. Ama onak. Hau da, umea zaintzen dutenak, maite dutenak umeaz, denak ez dute berdin, maitatzen umea behi batzuk eta beste. Eta limusinak orokorren, umea bakarrik ondo egiten dute, berriro aurdun errez gelditzen dira, fertilidade aldetik eta oso ona dira, orduan, bai? Alde horretatik oso behi ona dira. Eta indartsuak dira, mendian daibiltzeko, oso, Euskal Herria eta ondo, oso ondo egokitu dira. Bai. Nik esaten dut, euskaldunak daukagula duai bat, asko eukiko ditugu eta akatsa gehiago, baina duaietako bat nire ustez da euskaldunana, badakigula kanpoko gauzona apreziatzen, eta gaina geurea egiten degula. Eta geurea moldatu geurea. Ba, izena ere geurea jartzen dugu askotan, kanpoko gauzari, ez? Bai. Bueno, ba, aizue, bak, izue, goi maiako aragia eta goi maiako aragikin, ba, egizan bon horbe badago, eh? Goi maiako aragikin, plater goxuak egitea erreza da, baina txarrak egitea baita, eh? Bai, izurratu azkar. Izurratu azkar. Ze, baitu, gu koin, behiak aipatu dituzula, gu aurten Uruguaien egon ginen, eta han, egia zan, 3 milioi Uruguai dar, eta 15 milioi abelburu dauzkate. Bai. Pentsa. Eta danak aska, han, beraia izatea, hemen baserritar izatea, txoiua, ero beraia izatea, txala, bendi, zelaian jaiotzen da, eta iltegira eraman arte, ez diogu ezerreken, aske dago betian, bai. Eta hori bai, baina, eta aragi oso onak, bai. Baina jaten dute jota kiskaldita. Bai. Oso oso ina, bai. Eta hori, bueno, azkenean kultura da, ez guk hemen gutxi inda jaten du, bai. Zaharrotegira juten gainean gorri-gorria gustatzen daigo, eta seguruenik, ba, kanpotarrasko etortzen dianean ona zaharrotegi batera, ba, txuleta berriro zutara botatzeko eskatuko bai. Dute. Bai. Baina guk han esaten genuen, pena, ez, olako aragi ona, bai. Sekustezan ona zala, baina gehi egin da. Bai, nire gustatzen zait gutxi egin da. Bai, bai. Justu behintzat. Bai, gu euskaldunak hortan bagara, eh? Bai, pixkate bai. Baukago gutxi, ba, gurea, kultura da, ez da. Bai. Bueno, ogia, txigortuta daukago. Bai. Eta bainingo duna, honek ez dauko inungo, gustuzu, eh? Komplikazio. Jarriko dugu, piku pasatzok. Gero, ingo duna da. Horrek,
pixkat, puskatu ingo ditu igual. Labanakin ero, zemo guz. Hola bakarrik, behio. Zer, txikitu? Bai, baina horla, holan, errexia da holan. Artu holan? Ah. Eta, listo, pixkat txikitu bat. Paportuta. Eta ero hori da, batzuk, sei bat ero holan. Eta ingo guna da hori, piku pasatzu jarri. Bai. Gero, botako jogu. Gainetik, datila botako izkiu, eta ero olio olioa, eta gatz larri pixkat. Bai. Eta hau, gozaltzeko, eguna ondo azteko, talanea juteko, ze zuk hause esautuzu beti, ez? Baserrian, ero bueno, beti deniko... Egia esan behar badet, gozaltzeko bai. Gure etxen beti, tristea bada ere, galletak. Ez ere, baina esan baserri esautuzula beti denik. Ah, baserri esautu, bai. Baina gozaltzeko, ia beti... Eta oraintxe, umeak inda, oraintxe aldatu deu, ohitura, eh? Intxaurro bai. Lijoi esker, eta oain ja hasia, kostarakin eta hola botatzen, baina orain arte... Zenbat guraso dago, eh? Ikasi dutena jaten, seme alabak izan dakoan, eh? Bai. Lehen, hori ze, edo zer jaten gendun, hartu eta bai. Zuke esatu, kafesnia gaietakin, bai. Bota mordoska bat, bai. Eta hori, eta gero umek izate ditugunean horrazten gara, bai. Ba, eta erosketak, eta hori egia da, jendialen edo zein xerra azten zituen, baina gaur egun, semi handako, bai. Beti aragirik honena. Bai, bai, entzuletu dira. Eta zenbat aldiz esaten dan, ikasi behar dugula gu jaten, gure seme alabei ematen diegun aragi berdina. Eta hori, arduakin edo txakolinakin, ni beti esate du, kozinatzeko, erateko erabiltzen duen txakolin hori, kozinatzeko erabili. Esate du, txakolin txar bat, platerrontan, ardo txar bat erabiliko du. Ez, ardoa ona bada, erateko, kozinatzeko ere ona da. Oida, bai. Eta umei ematen dieguna... Gertatzen dena da, genero ona, gero... Ezin da, askotan merkea ezin da bilatu. Bere prezio badu, bere kostu batzu ditu. Beste hausatzutan gastatzen ditu. Eta beste ohiturak dira. Ohiturak dira. Baina beste hausatzutan gastatzen dugu dirua ba. Bai, egia. Hiru gara ardo gutxi hartu hartzaldean, ero... Bai. Ez dakit, nik uste dut... Bueno, ba oin... Pizka gehiago ingoet? Nikua. Nik uste dut bai. Holan pizka gainetik botatzeko da, honen koloria eta saboria, eta, bueno, testura aldetik be. Eta oin... Urre likidoa. Eta nik hau usain duen behar dut. Zer hau bai dela, aurrena usaina. Bai. Ze kolorea, kolorea da oso deigarria. Oliba bai. Baino pixkat argitxa bat. Ez dakit telebistan baina bai. Urre koloria dauka. Urre koloria dauka. Bai. Baina, bildur gabe, txorrota da bat, eta hemen, zaten duguna, osasuna dau, eh? Bai. Olioa bildur gabe hartu behar da, hemen jente askoa, ni dietan dana, oliba olio hon batek, bueno, eta gutxiago, intxaur olio hon batek, ez dauka inungo beldurrik hori hartzeko. Eta gatz pixka. Gatza. Bai, ze piku, holan, gazi gozua, oso kontraste da, ni asko ustatzen zait. Gazi gozuan kontua. Zenbat abelburu dauzkozu, Jon? Zenbat abakizu, behiak. Behiak zenbat, bai, 70 bat gutxi gura bera. Eta gero txerriak eba itxuzue. Eta gero txerri dauzkau. Zenbat? Txerrik, oain momentu enten, 120. Kampon, eh? Libre. Horrek ez libre? Libre. Libre. Zuen etxian gozada animalizatia. Bueno, bai. Eizu, bai. Bueno, gero baki izatea. Gure salvaje libre bizia eta beraieke bai, libre. Ba hemen daukazue gure aurreneko eskaintza. Ogitxi gortua, intxaur olioarekin, piku pasa, eta datilekin. Ja, dur gabe. Ona, joe, oso osoa. Bezia, era. Intxaurrana, bauka, bere puntua, gero hori, piku pasak asko nabaritzen dira. Bai. Juri merduan da. Nik, hau, parkatuko dira zuen. Intxaur, pixkat, hemen. Gehio gota. Ez, gabe. Ez erga. Ah, gabe. Intxaurra, bakarrik olioa probatzeko. Hola. Nere zemei, bigarren nahi, gehi, gustatzen zaio ez erga be. Ogila sigortu gutxi eta ez erga be. Guk etxen olago saltzeu behar. Ba, intxaurra nabaritzen da, bai. Gero, gatzake baita, gatzaren. Altzatu ditan du. Bai. Hemen, ogi berezia dekarri zu hori, zer da? Hori da, ogi berrik egindun, ogi berezi bat. Baita ere, bere dendatan jarri dute olioa usaltzen, bai? Eta nik neroneko handik ezte probatu. Eta esan diate, ba, intxaur oliokin eginda daola, eta probatzeko, zer
Oso na, oso goxu egongo gatza ala. Dauka gainean, loia. Bai, gatzare badauka, bai. Eta natural egin da. Ez dakit ni nola, zuk jakingo dezu hau nola egiten da, zigor. Nik ez dakit. Taloan, bueno, ez, taloa ez, arto, irintaloan antzera da, jugosua ba, jamurra. Ona. Hau, ogi berrik saltzen du orduan? Ogi berrik, bai. Hau, ez dakit nik ja jarri duten saltzen, edo, eske, probatan da biltza. Zuen olioa saltzen dute, da, ez? Ba, ogi berri, bai, saltzen, o, den, olioa saltzen dute, bai. Bueno. Eta orduan, ba, okretu zaie, proba egitea, ba, intxorro liokin, ogi berezi hau eginez, nik ez dakit, napar, leheno naparrun ere egiten zen, hola tipu ontako ogia, edo egiten jarraituko, behar bada. Eira. Eta, ona. Baina postre gehiago emateu, eh? Bai, hoxe zen. Ogia baino gehiago postre, hau da kutizi bat, hola. Nik lehen probat, ekusi banean, hasean eman dit, anisekin eta iten dien olako pilu, ba. Oien antza hartu diot, baina gero, edo merindatarako umentzat, eta ez dakit, bello. Nola salduko guen. Ba, umei emateko aukera, ez du horre beste saltze dituzten boi horiek eta baina asko zobia bada hori jatia, bai. Ero hau. Ero hau. Eta hau, ontarako, bakizue, intxaur olioa, no, bueno, olio aldin badukazue, baina animatzen zaituztet, hau probatzera, eta aizue, bikoteari kolonia oparitu beharrean, ero niretzako abisu bat danentzako, niri koloniarik eta ez oparitu, ni holako ontzitxo bat oparitu, mesedez. Bai, hau hortako pentsatuta dago, eh? Hau berez, gaina nik olioa egindeten tokin, zer hemen ez diate olioa egiten utzi, Frantzin egin behar izan dut, eta han hau erabiltzen dute, ezkontzen diranen da parejak eta ohitura dute, oparitzeko, ba, gonbidatuei eta ba, hemen lehenago purua oparitzen gendu bezala. Ba, mila aldizago nahiago. Ba, hau berez, hortarako da oinda. Eh? Ba, opari, oain gabonetarako eta oparitarako dago pentsatuta. Ba, detaile bai. Politia. Aizue, bakizue. Nahi baduzue, bialduena, Miramon pasealekua, txorienera, zigorrek pozik hartuko du.